ongi etorriak bigarren bideo honetara, bale? Identifikatu ditugu bi proiektuak, bale? Zabaldu ditugu Unity bertsio berdinarekin, bale? Biro Studiok behartzen gaitu 6.0 FB Unity bertsioarekin zabaltzera, bale? Bagingo duguna da, gure Industria 02 OpenXR proiektua bertsio berdinarekin zabalduko dugu, bale? Birokoa zabaltzerakoan ez digu arazorik ematen, bale? Ondo. Baina, zabaltzen dudanean Industria 2.0, bueno, aurreko bertsio batekin eginda zegoenez, gauzatxoak agertzen dira, bale? Alde batetik, bueno, ez dago importatuta, Tesnus Pro, bale, proiektu batzuk deperkatuta daudela, bale, Open Package Manager, zeintzuk proiektu dira, zeintzuk pakete dira, bale, guazen ikustera, in project, barkatu, eta hau da JetBrains Right Hand of Fine. Ez dakit zer dan, ez zait askorik importa, bale. Suppose uniting the project files contemplate display destination, bale. Berdin zait. Eta TMP import essentials, bale. Hori egiten dut OpenXR proiektuarekin, bale. Momentuz ahaztuko dugu oraindik hori OpenXR proiektua, bale. Usten dugu hori zabalik, baina itxita, bale. Orduan hemen daukagu gure Biro Studio proiektua, bale, utxik, bai? Behiratzen badugu zeintzuk estena dituen, baduka Biro Main estena bakarra, bale? Eta hemen, bueno, daukala minimoak ejekutatzeko, bale? Guri ezagoa interesatzen, jaitsi nahi dugu, bale? Betidanik deitu izan duguna Biro Lab, bale? Orduan, banoa, Package Managerera, bale? Eta bilatuko dut Biro paketea. Biro. Vale, Biro paketean klik egiten dut, vale? Eta hemen barkatu, Biro Studio paketea. Biro Studio paketea. Bai? Eta hemen samples barruan jaitsiko ditut hauek biak, vale? Eta behiratu zer esaten duen. Biro Lab, example scene of the main interaction that can be made with Biro, bale? Hau da, estena bat dituenak Biro egin ditzazkeen gauza guztiak, bale? Orduan, hori frogatuko dugu, ikusiko dugu azkar batean, bueno, zuei utziko dizuet, bale? Hori egiten, baina, bueno, hortik ja kopiatu eta pegatu dezakezu hainbat kodigo, funtzionalitate hori hartu izateko, edo analizatu dezakezu, ikusi zer egiten duen barrutik eta bar, bale? Eta Biro Lobby, a scene that can be used as a lobby scene or a base scene for your own project. If do not have any kind of it doesn't have any kind of interaction, vale? Bueno, baiek biak jaitsiko ditugu Biro Lab, adibideak ikusteko, eta Biro Lobby, utxik dagoen estena bat, baina Birok behar dituen elementu minimoak dituenak, egongo dira, vale? Horiek biak izango ditugu. Orduan, gure helburua izango da, bai? Biro Lobby horren barruan, gure OpenXR Industria 02 estena sartzea. Bai, bueno, orduan, bi momentuz jarraitzen dugu Biro Studioarekin eta Biro Lab eta Biro Lobby jaitsita ditugu. Vale, orduan, orain, bilatzen bautazen barruan zeintzuk diren ditudan estenak, izango ditut, hiru, vale, lehen neukana, gero Biro Lab eta Biro Lobby. Sartuko naz Biro Lab ikustera, vale? Ez dute zer grabatu nahi, vale. Bueno, lehenik eta behin hemen Biro kenduko dut el 2D, baitu da, ekarri duten Biro Lab berria, vale? Interaktibitate guztiak edo Birok dituen funtzionalitate horiek ja garatuta, aurretz garatuta, vale? Esaten dizuet OpenXR oinarrituta dagoela, vale? OpenXR EPSR-ko txantilloian, baina, bueno, gauza baten bat ere egongo da ezberdina, imaginatzen dut. Zuen esku usten dut, vale? Hau ejekutatzen duzue, eta ikusten duzue, pues bueno, zeintzuk diren gauzak, ematen badiot, ikusten dugu azkar batean, vale? Bueno. A ver, se ha tostado, ¿qué pasa? English, muy bien, vale, menu bat daukate, ongi etorri, akatara, hartzen ditut gauzak, jaz dakit nahi hartzen da nahu, vale, interaktibitatea dituzten gauzak,
hor dituzue mila adibide, bale? Teleporta, ez dakizer, hau beto frogatzeko, egin beharko genukeena litzateke betaurrekoak konektatu, eta betaurrekoak konektatzeko egin behar duguna da, en Project Settings, hemen biro barruan, bale, Play Mode, hemen is VR enabled, klikatu behar dugu, bale, gogoratu. Unityko editorrean VR-erekin frogak egin alizateko, hau klikatu behar dugu, bai, garrantzitsua. Project Settings barruan, biro, Play Mode, VR, is VR enabled, yes, bale, ni orain ez nazibiliko beta horrekoekin, beraz ez dut klikatuko, baina zuek klikatu beharko duzue, bale? Bueno, hau da BiroLab. Hemen, bagoaz, jo que se, ez dakit elementu batera, lehen ikusi dugu, ez kubito batzuk zeuden hor, kubito hori, zertzuk dira kubito horiek. Kubito hau da, elementu interaktable bat, bale, aldatzen duela eskala, edo rotatzen duela. Pues bueno, ikusi dezakegu hemen, inspektor barruan, zer dauka, bale, da elementu bat, networka daukana, horrekin egiten dutena da, multiplayerra izatea objetua, bale? Eta, pues bueno, ez da un biro XR interactable, ¿vale? Me suena Open XR interactable, ¿vale? Eta, pues bueno, klik egiterakoan, ez dakit zer egiten du, ¿vale? Rotatzen du, ez dakit zer, ¿vale? Akzio bat dauka, rotate action, ¿vale? Ordan hartzen du, hemen definitzen duzun akzio, ¿vale? Bueno, hau da BiroLab. Ikertu, jolastu, hor daukazue birok egin ditzazkeen funtzionalitate danak, ¿vale? Bueno, horretan gaude. Vale, gero beste gauza garrantzitsu bat. Ikusten duzu hemen, dagoela hori eta urdina den kutsatxo bat. Vale, horri deitzen zaio arena.are, vale, eta orduan hemen vale, a ber, topatu dut. A ber, ikusten dut, geunden esaten, hemen dagoen hau kutsatxo horia eta urdina, vale? Dela arena.are. Hori da gure gela fisikoaren tamaina duen errepresentazio bat Unity barruan, vale? Orduan, hor barruan dagoena egongo da gure gelaren barruan. Hortik kanpo dagoena, egongo da gure gelaren kanpo, vale? Eta hor bertara juteko egin beharko dugu teleporta edo mandoarekin mugitu edo gure gelaren paretaren kontra jo, ez? Eta hori da ez duguna nahi, bai, bueno. Nola aldatzen da hori, bai? Bueno, ja esaten dizuet, aldatzen da, lehen ikustu dugun Project Settings, biro, hemen, bale, lehen eman diogu Play Mode eta tal, lo de VR enabled, orain, biro horretan nagusian, bale, arena file, open arena file, bale, zuen gelako, arena.are bat izango duzue, virtualware gela instalatu zizuenean, arena.are hori fitxategia eman zizuen, bueno, hor sartu beharko duzue, bale? Besterik gabe. Zimaz, eta ja konbentatzearen, badagoen biro proiektuko elementu batzuk, virtualwareko elementu batzuk, eta zer gehiago daukagu kitzeko biro barruan Unity konfiguratzeko daukagu hemen, window. Biro eta virtualware, bale? Hemendik egin una gauza bakarra izango da gero bukatzen dugunean gure esperientzia dashboardean publikatuko dugu. Baina, bueno, hemen gauzatxoak ukitu behar badituzue biro barruan, edo ikusi zer dagoen hor, bale? Nik ez daukat inongo interesik, bale? Hor daukazu. Bale? Beno, orduan, bagoaz beste proiektura. Bueno, hor bukatzen dugu bideo hau, bale?